Kaixo eta egunon guztioi. Amaia naiz eta ni emunetik nator, eta oin 10 minutu honetan saiatuko naiz azaltzen emun barruan kontziliazioaren gaiarekin eman ditugun urrats batzuk, bai? Guretako oso proiektu interesgarria izan da, eta espero dut, zuek gaur entzundakoetatik pistaren bat edo beste jasotzea. Bueno, kokatzeko, jakiteko nundi gatotzen, gure zerbitzuak hauexek dira, bai? Euskara eta hizkuntzen kudeaketa, aniztasuna, kultura eta parte hartzeko zerbitzuak eskaintzen ditugu. Egiturari dagokionez, esan da bezala, ontxe 20 urte sortu ginala, oin udazkenian, guztira 88 profesionalek osatzen dugu, disiplina ezberdinetakoa gaude, momentu honetan zerbitzua ematen 170 bat erakundetan dihardugu, eta sakabanatuta gaude Euskal Herrian, 4 bulegotan. Berriozarren, Bilbon, Andoainen eta Arrasaten. Emun Arrasaten sortua da, bai? Eta kokatzeko pertsonen argazki bat, bai? Momentu honetan plantillaren 2 herenak emakumeok osatzen dugu, adinari dagokionez ezberdintasun batzu baditugu, eta 51 urtetik gorakoen artean, emakume eta gizonen artean parez pare gaude. Zertxo gehiago gizonak, baina hortxe. Aldiz, 31 urtetik 40 bitartean, emakumeak hor gorakada handia dauka, ero daukagu, eta 83an gaude, bai? Guzti hau esaten dut, zaintza biharrak ere izan ditugulako, baina oraindik areagotzen ari direlako, bai? Talen jaiok esan duenaren aritik oso lotuta dago gai hau. Eta hau da emuneko errealitatea, bai, eta momentu honetan emuneko zuzendaritza batzordea osatzen dugunok, hauexek gara, eta hemen aipatzea 7 lagunetik 6 garela emakumezkoak, ezta? Eta hau ez da la kasualitatea. Orduan, hau izan da gure realitatea, zaten dugu, nola egin dugu aurrera, ez da, egoera nola egin diogu aurre. Kontziliazio erantzunkidea landuta, argi eta garbi. Eta esaten dugunean kontziliazioa, zer ulertzen dugu emunen kontziliazioaz. Guk, kooperatiba bagara, gure egiteko modu partikularrekin, baina emunen hasieratik izan dugu garbi pertsona izango genuela erdigunean, bai? Eta saiatuko ginela bere behar horiek alde neurrian zaintzen, bai? Eta erdigunean esaten dugunean, bi zentzutan behintzat esan nahi dugu. Alderdi baldintza duinak eskaintzen, alderdi ekonomikoari begira, eta baita be alderdi emozionalari, bai? Eta hortxe kokatuko genuke kontziliazioa. Baina hone beste galdera badakar, bale? Kontziliazioa bai, baina zer nolako kontziliazioa nahi dugu? Eta guk nahi duguna da erantzunkidea izatea. Berriro, jaiok lehen esan duen bezala, ez gaude bakarrik, bai, ni nire etxekoekin nago, ni nire enpresa, nire erakundean nago, eta gizartean nago. Beraz guk irudikatzen dugun erantzunkidetasuna da partekatu izan behar duela, ardurak eta erantzunak partekatuak, eta gainera berdintasunean oinarritutakoak. Orduan, marko hau eta gugaren hau azalduta gero, barkatu, asmaukot, bale. Zeintzuk dira guk emunen azken urteetan neurri mordoska bate landu ditugu, kontziliazioaren inguruan. Baina, oinen eskatiatuko, gero bazkal orduan edo, sakondu nahi baduzu edo galderaren baldin badukazue, erantzute saiatuko naiz. Mugatuko naiz orain 3 neurri multzo azaltzen, bai? Gehien guztiok erabiltzen duguna eta lehentasunetan asko baloratzen dana da, ordutegi eta egutegi malguarena. Malgutasunaren kontzeptua da, bai?
Orduan, zein da gure berezitasuna? Bueno, lan ordutegiari dagokionez, 8 ordutik guk derrigorrezko presentzialdi eskatzen dugu 4 ordu tardian. Hortik aurrerako orduak norberak autokudeatu behar ditu urte osoan zehar, bai? Beti, lehenengo premisa da, bezeroa eta zerbitzuan kaltetu gabe, bai? Lan egutegiari dagokionez berriz, daukaguna da 10 aukerako egun, guk kokatzeko, komeni zaigunean, urtean zehar, eta gero, oporren sasoia ere, adosten dugu, bai? Eta aukeratzen dugu. Bigarren neurri multzo bada, ordaindu gabeko baimenena, bai? Eta esango nuke estimatua. Baimen mota hau eskatzeko 4 arrazoi nagusi izan ditzakegu, bai? Bat da, gaixotasun larri bat, etxean, inguruan, eukitzea. Bigarren bada zaintzarako, umea, gurasoak, ezinduak, bueno. Hirugarren bada norberaren garapenerako, eta norberaren garapen esaten dugunean edo hizkuntzak ikasteko edo master bat, eta laugarren bada gizarteko proiektu batean parte hartu ahal izateko. Eta gero, beste 3. Kontziliazio multzo bat izango litzateke murrizketena eta eszedentziena, bai? Eta hauek zenbakiak eurak bakarrik esaten dute, momentu honetan plantilaren 51% gaude lanjardun murriztuan. Eta 7% eszedentzian. Bai? Bueno, eta urte guzti hauetan zerekin konturatu gara, guzti honek onura batzuk ekarri dizkigula, bai? Eta onura hauek multzokatzeagatik berriro, 3 multzotan zelkatuko nituzke, bat da maila pertsonalean ekarri digun onurak, eta hau islatu da pertsonon gogobetetzean, islatu da estres lan osasuna zaintzeko orduan edo orekatuan, eta 3. bada errekonozimenduan edo pertsonak sentitzea emunek zeindu egiten duela, bai? Bigarren multzoa izango litzateke enpresaren begiradatik eta konturatzen gara jendea erakartzeko gantxu badala, kontziliazio eta baldintza hauek zaintzea. Bigarren bada absentismoan, bai? Eta 3. bat, indartsu edo da zerbitzu emateko orduan pertsona dagoen ordutan horretara dagoela, bai? Eta bere ardurak eta bere hori, etorriko da, ezin gara zatitu, hori garbi dago, baina, beste konzentrazio bat eskaintzen du, bai? Eta 3. onura multzoa edo, gure ustez, uste dugu, gizartean eragiten dihardugula neurri guzti hauekin. Batez ere, berdintasunaren parametroetan, eta bigarrenez, zaintzaren arlo horretan. Hemen komentatu digun bezala lagunak, beharra ditugu zaintzarako, eta gizartean ez dago hori hain eskura, bai? Orduan, onura multzo hauek batu ezkero zer da lortzen duguna. Nik uste dut eta lortzen duguna hori da, lanera gustorago joatea. Eta lanera gustorago joate hori, benetan plazerra da guztiontzako, bai datorren handako, eta erakundean gaudenok, ikusten dugulako, sinisten dugulako horretan, ezta? Eta onuren hau esaten dudanean da, gauza da pertzepziotik eta antzemon duguna, baina hau benetan lankideok eta ni neuk, aitortzen dut, eta aitortu dugu galdetegietan, aurrez aurreko elkarrizketetan, eta bada baloratzen den proiektu bat. Eta eskerrik asko,